Ba, bideo honetan, azalduko dugu, programazio didaktikoen inguruan egondako azken berriak. Bai, azalpena, eman genuen kalitate hezkuntzan sarean, lehenengo ohiko bileran, eta, bueno, adostu dugu bideoa grabatzea, gero sarekideak ere, euren ikastetxean, ba, materiala erabiltzeko. Hau, interesatu altzaio edozein irakasleari, momentu honetan, ba, programatzen ari den edozein irakasleari, bai, aurrezkuntza, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntzan, edo batxilergoan dagoen edozein irakaslearentzat. Kontatuko ditugu, azkeneko hiru lau hilabetetan, programazio didaktikoen inguruan egondako berriak. Berri horiek datoz batez ere azkeneko hilabete hauetan dekretu kurrikular berri batzuk argitaratu direlako eta baita ere gida berri bat. Hasiko gara komentatzen kurtso hasierako ebazpenak eta dekretuek programazio didaktikoen inguruan zer da aipatzen dutena. Eta gero joango gara atalez atal programazio didaktiko batek eduki behar dituen ezaugarriak identifikatzen. Bueno, aurkezpena baduzue helbide labur honetan eta baita ere QR kodigo honen atzean. Bueno, hasteko lehenengo helburua. Ze berri dago hauen gainean? Bueno, ba, bi dokumentutan zentrauko gara. Alde batetik hezkuntzako kurrikulum dekretuek programazio didaktikoen inguruan zer esaten dute eta gero ikasturte hasierako ebazpenak. Taula honetan hasteko egin dugune da hezkuntzako kurrikulum dekretuek programazio didaktikoen inguruan aipatzen dutena. Eta deko alde batetik aurrezkuntzako kurrikuluma, beste zutabean oinarrizko hezkuntzako kurrikuluma eta hirugarrenean batxilergoko kurrikulum dekretua. Eta hemen ikusten da, ba, gauza batzuetan hiru dekretuetan berdin agertzen dela, baina badaude, bueno, salbuespen bat. Hiru dekretuetan, artikulu konkretu batean, programazio didaktikoak zer dire, aipatzen du. Aurrezkuntzan 18. Eta LH eta DBH 25. Eta batxilergoan 24. Bai? Derrigorrezko hezkuntzan, hau da, LH gehi DBH, agertzen da aurrezkuntzako dekretuan agertzen esten, ba, zati bat. Eta zati horretan aipatzen du, ikasturte bereko irakasle koordinatu egingo dituztela ikasgalako programazio didaktikoak. Zer esan nahi du honek? Ba, egon behar dela koordinazio horizontal bat. Bai? Beste alde batetik ere, aipatzen du ikasgai bera edo arlo bera ematen duten ikasgalako programazio didaktikoak bat denen artean egin behar direla. Bai? Orduan, honek eskatzen duena da koordinazio vertikala, hau da, fisika eta kimika ematen duten irakasleok koordinatu egin behar dira koherente izan daiten vertikalidadean euren programazioa. Agian, aipatu alden bigarren gai bat da, agertzen dela programazio didaktiko horrek eduki behar dituen atalak. Orduan, badaude atal batzuk betikoa direna, baina badaude beste batzuk berriak edo direna. Eta berri horien artean, ba, lehenengoa da, agian, importantena, agertzen direlako oinarrizko zehar kompetentziak eta disiplina barrukoak eta integrazio egoerak. Jarraitzen du helburuak, edukiak, ebaluazio irizpide eta lorpenen adierazleak eta kalifikazioa, erabaki metodologikoak eta didaktikoak eta kurrikuluma garatzeko materialak eta baliabideak. Hori dekretuz ezarrita dago. Honek esan nahi dagoena da, bertan agertzen diren atalak bete behar ditugula. Osea, programatzen gaudenean, irakasleo, gure programazioak atal hauek izan behar dituztela. Bai? Behintzat horiek. Beste dokumento bat oso importante izaten dugune ikastetxetan izaten da ikasturte hasierako ebazpena. Bai? Orduan, hemen ere egin dugu konparaketa bat. Kasu honetan, denok dakigunez, ataratzen dira bi ikasturte hasierako ebazpena. Alde batetik aur eta lehen hezkuntzako ikastetxentzat eta beste alde batetik bigarren hezkuntzako institutoentzat, bai? Hemen ere aipatzen dira programazio didaktikoen inguruan dauzen berri batzuk. Nik uste dut aipagarriena dela jarduera osagarriak programazio didaktikoen barruan jasota egon behar direla. Beste alde batetik ere aipamen berezia ematen dio errendimendu akademikoaren ebaluazio objektiborako eskubidearen barruan, programazio didaktikoan argi eta garbi agertu behar direla ebaluazio irizpideak eta lorpen adierazleak. Bai, bi aipamen edo nobedade alde batetik aipatzen ditu zelan tresna ditugu momentu honetan
programazio didaktiko horiek egiteko, eta hemen daude, dokumentu gida programazio didaktikoak lantzeko 16-17 ikasturtean izeneko dokumentua, eta horren barruan, aipatzen du, lehenengo eranskineko txantilloian, badugula programazio didaktiko baten eredua. Gero, oso importantea da horten agertu diren bi berri. Alde batetik, eta hemen dago horiz aipatuta, programazio didaktiko guztiek bere barruan eduki beharko dute gutxienez arazo egoera bat irakasmaila guztietan eta ikasgai bakoitzeko. Honek zer suposatzen du? Suposatzen du irakasle guztio programatu beharko dugula gure programazio didaktikoaren barruan unitate didaktiko bat arazo egoera batean oinarrituta. Behintzat, bat. Bigarren nobedadea do, da, hemen aipatzen dana. Programazio didaktikoetan sartu beharko ditugula hizkuntza komunikaziorako gaitasunaren helburu batzuk. Naiz eta gu ez izan hizkuntzako irakasleak. Bai, eta batez ere, aipatzen du, komunikazio gaitasun horren barruan sartu beharko ditugula, erabiltzen ditugun testu akademikoak, ikaslekin erabiltzen ditugunak, ahoz eta idatziz adierazteko jarduera bat. Bueno, gero, hemen daukazue nahi baldin badozue gehiago irakurtzeko, baina aipatzen du ere, zeintzuk dira mintegi buruen lanak programazio didaktikoa tal honetan, bai? Orduan, mintegi buru batek, egin behar duena da, ikasle taldetako programazioen bilakaeraren jarraipena, bai? Eta programazioa betetzen direla ziurtatu behar ditu, bai? Hau, bigarren hezkuntza, bai? Baita ere, aipatzen ditu, non gorde behar diren programazioak, aipatzen ditu tutoren eginkusunak zeintzu diren, bai? Eta, bukatzeko, ba bueno, hemen duzue, lehen aipatu dugun gida agiriaren irudia, bai? Programazio didaktikoak egiteko, ba, oindala hiru hilabete argitaratu den gida agiria eta dano, ba, jaso dugu salgiri hau ikasitzen. Egin duguna izan da ikusi kurrikulum dekretuek eta kurtzu hasierako ebazpenek programazioen inguruan esaten dutena. Baina guri zer interesatzen zaigu? Guri interesatzen zaigu, bale, oso ondo, programazio bat nola egin behar da, ze atal izan behar dituen eta atal bakoitza nola bete behar da. Eta hau izango da orain azalduko dugun. Ez gaude bakarrik bideo honetan. Badakigu irakasle guztio programatu behar dugula, baina baditugu bi gida oso interesgarriak programazio didaktikoak egiteko lagungarri moduan hartua ditugunak. Bata da 2013koa programazio didaktikoak egiteko orientabideak, eta bigarrena aurten honen osagarri edo zabaldu da programazio didaktikoak egiteko gidaliburua 16-17 ikasturterako. Bai? Orduan, zer aipatzen du aurtengo gida agiri horrek? Ba, esaten duena da, programazio didaktikoak egiteko laguntza gisa eskaintzen dela gida. Laguntza gisa, bai? Baina aurreko gida oraindik ere baliagarria jarraitzen izaten duela. Beraz, biak erabili behar ditugu. Danok dakigu, ba bueno, oraindik badauzela alderdi batzuk ez dauzenak oso garatuak. Eta beti gure bileretan ibiltzen gara zer gertatzen da ebaluazioarekin, kompetentzien ebaluazioarekin. Bueno, ba hemen, gida agiriak, aurten argitaratu den gida agiria berak ere aipatzen du, ebaluazioa bezalako alderdi batzuk ez direnez oraindik arau gisa garatu, ezin dira agiri honetan sartu, bai? Pues, egoera horretan gaude eta, bas, da, hortik abiatu behar gara. Programazio didaktikoen elementuak zeintzuk dira. Ba, hemen dituzue zerrendatuta. Eta batzuk jarri dutzegu new, hau da, aldaketak gauzelako. Orduan, hasierako datuetan badoz aldaketa batzuk. Zeharkako kompetentzia guztiz berriak dira. Helburuak eta ebaluazio irizpideak betiko moduan gelditzen dira. Edukien sekuentzia eta metodologian badaude berriak, eta gero, ebaluazio tresna, kalifikazio irizpideak eta ebaluazioaren ondorioak berdin mantentzen dira. Orduan, baldin bagoaz,
pizka bat ikusten non dausen nobedade hauek alde batetik, kompetentziak agertzen dira. Dano dakiguia, ba, oinarrizko zehar kompetentziak eta oinarrizko disiplina kompetentzia dausela. Eta hori, new berria da, bai? Orduan, ezagutu behar ditugu, zeintzu diren, zer esan nahi duten. Zeintzu dira oinarrizko zehar kompetentzia hoie, ba? Hemen ditugu, hitzez hitzik gabe eta modu digitalean komunikatzeko kompetentzia, ikasten eta pentsatzen ikasteko kompetentzia, elkarbizitzarako kompetentzia, ekimenerako eta ekiteko espiriturako kompetentzia, eta izaten ikasteko kompetentzia. Hoiek ere, gure programazio didaktikoan agertu behar dira. Orduan, non garatu behar dira kompetentzia hauek? Ba, batez ere, erabaki metodologikoetan eta ebaluazioan. Bai? Bertan bai ikusi behar da zeozer aldatu egin dugula. Bagoaz, disiplina barruk oinarrizko kompetentziarekin, ba, bueno, argi dago, arloarekin lotura zuzena duen kompetentzia agertuko dala. Ni baldin banaz, fizika eta kimikako irakaslea agertuko da, zientziako kompetentzia. Ni baldin badaz, euskerako irakaslea, ba, agertuko da, hizkuntzako kompetentzia, bai? Baina, aukera, ematen digut ere, disiplina barruko kompetentziak integratzeko. Hau da, programazio interdisziplinarrak egiteko, bai? Ez aukera, aukera baino gehiago, gomendioa da, bai? Ze gomendioa da ikasteko proposamen integratuak diseinatzea, bai? Ikasle kompetentzia bat baino gehiago garatzeko. Adibidez, ba, lan proiektuen bidezko metodologian, agian, hiru disiplina barruko kompetentziak landu aldira, bai? Orduan, hori da pizka bat gomendioa. Eta baditugu, olako kontrol galdera batzuk ikusteko ondo egin dugun ala ez. Ez ditugu danak irakurriko, oso luzea direlako, baina, bueno, azkenean hemen agertzen da lehen aipatu duguna, bai? Agertzen diren ala ez, integratzeko aukera ematen dugun ala ez, hizkuntzako ez diren arlo eta irakasgai guztietan hizkuntzako komunikazio helbururik agertzen den, honek emon aldozku pista bat gure programazioa ondo dausen eginda edo ez. Helburuetan, ba bueno, ez dago aldaketa handirik, hemen aipatzen da azken finean helburua zer da, erreferentziatzat dituzte etapako helburu orokorrak, arloaren helburuak eta oinarrizko kompetentzia. Ta hemen ere badaude helburuen inguruan kontrol galdera batzuk, bai? Pues adibidez, agertzen da helburuak mailakatuta egon behar direla, ez direla izan behar bakarrik helburu minimo batzuk edo gutxieneko helburu batzuk, haratago behioan behar direla, ze ditugun, gure gelan ditugun ikasleak oso anitzak dira, eta denontzako helburuak egon behar dira, bai? Bueno, evaluazio irizpideak, ikasleek helburuak zenbateraino barneratu dituzten baloratzeko erreferentzia dira. Eta galdera da, bale, eta zer gertatzen da lorpen adierazleekin? Ez dago izenburuan ipinita lorpen adierazleak jarri behar direnik, baina bai aipatzen da ebaluazio irizpideak jokabide hautemangarrien bidez zehazten direla. Eta jokabide hautemangarrioek zeintzu dira? Ebaluazio adierazleak edo lorpen adierazleak. Beraz honek esan nahi du ebaluazio irizpidekin batera lorpen adierazleak edo ebaluazio adierazleak jarri egin behar ditugula gure programazioetan. Eta hemen dekogu baita ere, ba, beste ebaluazio irizpideen inguruan beste kontrol galdera. Edukia kalean badugu berrikuntza handi bat. Bai, eta hemen agertzen da, jo, askotan ja entzun dugun terminologia berri hau, arazo egoera. Bueno, zer da arazo egoera bat, ezta? Zer da arazo egoera bat? Bueno, ba, arazo egoera bat azken finean da ikasleak egoera komplezu eta esanguratsu baten aurrean jartzea, bai? Eta arazo egoera hau konpontzeko ikasleak kompetentziak garatuko ditu, bai? Edozein gauza da arazo egoera bat? Ba ez. Arazo egoera baditu ezaugarri bat. Lehenengo ezaugarria da, guk plazaratzen dugun jarduera konplexua izan behar dela.
ikasleentzat erronka izan behar da. Beste alde batetik, ikaskuntza berriak txertatzeko aukera mon behar dauena. Bestela ez dute zer ikasten. Bueno, eta arazo egoera honen erantzuna zer izan behar da. Ba, azken ekoizpen bat, ikasleek egin beharreko azken ekoizpena. Ez guk irakasleok. Ikasleek egin beharreko azken ekoizpena. Arazo egoera hauek non jaso behar dira ba? Jaso behar dira modula aburrean, eduki atalean. Gogoratu, lehen esan dugula, kurtzasierako ebazpenak aginduz, esaten digula, behintzat bat jorratu behar dugula ikasturte honetan. Hemen dekoguz, eduki atala ebaluatzeko kontrol galderak. Eta ikusten badituzue danak daude lotuta arazo egoerekin. Planteatzen diren ala ez, egokian diren ala ez, azken ekoizpena dituzten ala ez, bai? Bueno, metodologian ere aldaketa batzuk badauz, bai? Asunto ez da metodologia konkreto bat, baizik eta metodologiaen irizpide batzuk edo danok kontutan hartu behar ditugula, buruan izan behar duguz. Eta zintzuk dira printzipio metodologiko edo printzipio pedagogiko hauek. Bueno, lehenengoa eta importantea ikaskuntza esanguratsua izan behar dela, bai? Egiten duguna ikasleentzat esanguratsua izan behar da, eta egon behar da gizartearen errealitatearekin gertu. Bigarrena da ikasleak rol aktiboa eduki behar dutela. Orduan, baldin badekoguz umea jesar eta banan-banan eta isilean, ba hori ez da rol aktiboa, bai? Pentsatuko dugu zelan jarri mugimendua. Hirugarrena da adierazpen prozedurazko eta jarrerako edukiak baliabideak izango direla arazo egoera konpontzeko. Zer esan nahi du honek? Ba, edukiak direla bakarrik tresnak, ez direla helburu, bai? Zertarako, arazo egoera bat konplexua izan behar dena konpontzeko, bai? Beste bat oso importantea da ikasleen ebaluazioa formatiboa izan behar dela, bai? Ez una ebaluazio postmortem, bai? Eta horretarako, hausnarketa bat egin behar du zelako tresnak erabiltzen dugu zen ebaluazio hori egiteko, bai? Bosgarren printzipioa da berdinen arteko lankidetza, bai? Ikasleek elkarrekin lanean eta ikasten. Seigarren printzipio pedagogikoa da irakasleen rola aldatu egin behar dela, bai? Gu ez garela izan behar oro jakile bat. Izan behar garena da, ikasleen laguntzaile, tutorea, guk ere bide horretan, ikaslea, ikaslekin batera egiten dugun bide horretan, guk ere ikasten dugulako. Beste atal bat, askotan ez da nagertzen programazioetan da, aipatu behar ditugula, ebaluatzeko tresnak, erabiliko ditugun tresnak zeintzuk izango diren. Eta hemen, beti esaten dugu, que hay vida después del examen. Bai? Orduan, zehaztu behar dira, ebaluazio tresna horiek, zehaztu behar dira zertarako, zer neurtzeko, bai? Koherenteak izan behar dira ebaluazio tresna hauen metodologiarekin, zeukia dugu oso metodologia aktiboa, ikasleak euren artean lan egiten, baina gero, ebaluatzeko ipintzen dutzegu azterketa bat banan-banan egiteko. Orduan horrek ez dauka koherentziarik, bai? Orduan koherente izan behar da, gure metodologiarekin. Eta azken finean kalifikatu egin behar dugunez, azkenean ikasturtea bukatzen denean nota bat jarri behar dugunez, hori ere aipatuta egon behar da programazioan. Zeintzuk izango diren kalifikazio irizpideak. Bai? Adierazi behar da, ze pisu eta balio duten erabilitako ebaluazio tresnek azkeneko emaitzak. Eta bukatzeko, ebaluazioaren ondorioak ere aipatu beharko ditugu, bai? Batez ere, aniztasunari erantzuteko oinarria edo osatzen dutelako. Zer esan nahi du ebaluazioaren ondorioa? Ba, bueno, indartzeko jarduerak ditugun ala ez, zabaltzeko baita ere, ze baditugu ikasle batzuk oso modu arinen eta oso arin guk proposatutako helburua betetzen dituztenak eta horientzat ere beste lan mota batzuk egon behar dira, bai? Zer egingo dugu ikasle horiekin arlo bat gainditu gabe dutenean,
edo bi, edo iru, hori guztia aipatu egin behar dugu gure programazioa. Bueno, eta hemen ipini dugu, pues bueno, el tema del apotema. Dala, vale, zelan ebaluatuko ditugu oinarrizko kompetentziak. Eta baser egin dugu, bagiratik zuzenean hartu dugu parrafo bat, erderaz ikarri dugu. Orduan irakurriko dugu, zer dio agiria bera. El decreto curricular, explicita que debe evaluarse el logro de las competencias básicas, tanto las transversales, zeharkoak, y las disciplinares. A diferencia de la evaluación de las áreas o materias, que todos sabemos se califican con un insuficiente, con un suficiente, acompañados con un número, las competencias disciplinares y transversales se evaluarán conforme a tres niveles de logro. Nivel inicial, hasierako maila, nivel medio, maila ertaina, eta nivel avanzado. Pero los indicadores de logro y la graduación correspondiente a cada nivel se irán desarrollando a partir del curso 16-17 para que sirvan de apoyo a la evaluación que deben realizar las y los profesionales docentes. Beraz, oraingoz, pues hau, garatzen ari denez, pues pazientzia eduki beharko dugu, eta gure programazioetan adieraziko dugu dekogun materialarekin. Bueno, ba, eskerrik asko, eta hemen duzue el bideo honetan, bai, heziberri.nagusia.eus, ba, gai guzti hauetan, dauzen azkeneko dokumentu guztia, dekretu guztiak, eta, ba, eskerrik asko.